Kaixo entzuleok, kaixo ikusleok eta kaixo olatz. Bai, kaixo Nora, kaixo aita, kaixo ama, kaixo aitona mona, aurreskuntzako irakaslea. Olatz, listo, Bueno, ni gaur hain pozik nago zure borderia honek ez nauela geldiaraziko. Wow, eta zergatik? Zergatik, gaur oso gonbidatu berezia daukagulako gurekin. Beti esaten duzu berdina. Ja, Olatz, baina gaur benetan esaten dut, nola zadozen, Maitia? Orduan aurrekoetan ez duzu benetan esan. Olatz, beti esaten dut, beti berezia delako, Gaur gurekin, zuekin, entzuleok, ikusle guztiok, Olatz, zuretzako, Mamen Zelarain ekarri dugu. Kaixo, Mamen? Kaixo, arratsaldeon, besteinoko presentazio egin deni ez dut ikusi. Oso berezia zehalako, ikusten, Olatz? Berezia, bai, berezia zauzte zuek. Baina gu zahar guztioik, bueno. Gu herri bateko neskagea, hola podcast Eta bat egiten. ni herri batez, barrio batet. Zu nungoa zea? Ni añorgakoa, Bitu. beitu, hemen bertakoa, laster. Añorgakoa zea, baina iritsi zinean eskubaloiakin, Gipuzkoako jokalarietatik liga bat irabazi zenun lehenengoa. Bai, Joe, bai. baina hori urte askotan, ja, hortxe dago. Ja, baina zu lehenengoa izan zinean. Eta gainera, Gipuzkoako nazioarteko lehenengo jokalarietako bat baitari. Bai, jolastu gendun, baina hori astuta dago neska. Orduan beste zuen bezalako umeroa izango bagina eta fakultadeak pues akaso gerra pixkat emango genduke, baina gaurko unian... Guk firmatu ingo genuke, Mamen, gaur egun Gipuzkoako lehenengo jokalariak izateko, Bera bertxe dago. Oiegia da, bera topera dago, Claro. Baina jakin izan dugu orain dela 50 urte, zuk Medina taldearekin... Nik ez ekipuak, taldea, Medina taldea da guztiok. Liga irabazitzen dutela, eta ze gogoratzen duzu momentu horretatik? Gogoratu, egunero, alkarrekin egunero ez, baina dana kontaktua, bai. Oan dala 50 urte ez, oan dala 60 urte jak, kasi. Jo, Ez dautzegea, pues, txikitatikan, jolastu ginen, ni nahiko sartuta hasi nintzen, ja bestia gaztiagoak zian, eta ondo, maravilloso. Wow. Eta zu, nola hasi zinen eskubaloian? Eskolatikan. Aiginean, da orduan, nik uste, oan kontuatzen naiz, nahiko indarra banaukala. Orduan ez nintzen kontu garatzen. Eta, en gimnasia, joan bihartzala atletismo, aurrena atletismo pixkat iten hasi nintzen, geho esatu ezun, balomano esan ziaten, aitu, joan behar dezu, etorri behar dezu, ekipo batea balomano, eskubaloia jolastea. Eta, nik ez nakin ezertxore. Kasualitatez? Kasualitatez. Futbola izan bala izan, futbolan segituko nun. Eta eskupelotan ero bai, Eta eskupelota indezuta futbola baitare? Eskola jute ginean ian da frotoi bazean zer gendun gara jartan. Ja. Deportia dana gustatu zait, eta danetatik aldean hain dut. Eta eskubaloia utzi zenunean beste kirolakiten jarraitu ezu? Ez, zergatikan nik eskubaloia utzi nunean zenbat urte ikuiko nituen, 32, 33, inguru hortan. Garaiar, zu pentsa, oan dala, 40 urte, ze mentalidadia zeon. Jendia nola pentsatzezun. Zuen tankerea pentsatzen? Ez da pentsature urrutikan. Eta orduan, gainera, utzi nun, nik uste, kondizio honetan oan dikan. Baina, jago 30 urte eta utzi beharra daukat. Eta zergatik utzi zenun familiaren gatik, edo... Ez, orduko mentalidadea. Ni selezioan neon, eta hemen dikan izan du nahi selezioan, hemen genduko jendiakin da alkarrekin. Eta baina beste epoka batzutan tokatu zei bakarrik izatea. Eta orduan alako azkeneko seleziotan jolitzen da, nire lagunak, nire aldamanekoak ez zian, fulanito de tal no ha venido, la otra no está. No, es que tiene 29 años, es que tiene 28 años. Zer pasatzen da? Dadeakin, dana utzi zuen, eta jende gaztiakin. Oso mentalidadeak oso diferentiak zian. Oso diferentiak. Gaur egun daute jokalari pila bat helduak dianak. 36 urte, eta entrenamatze bazea eta segitzen bazu, Claro. Orduan, aurten azkeneko urtia. Hola xen. 2008 urtean gaude, eta gu orain 2 urte, saietu ginen asko,
futbol talde bate ateratzeko gure herrian. Bai. Osea, ez dut imaginatzen zuek zenbat borrokatu berra izan gozten duten, orain dela 50-60 urte Bai. nesken talde bat ateratzeko. Hola bilatu ginean, eskolatikan zehatzan, dana oso diferentea eta oso posik, Nik esatu izut, aurreneko taldean Medinan hasi ginean, gaurko eunian oandikan elkarrekin segitzen deu. Imaginatzen hemendik 50 urtetara, haren ezuni, agian leire, elkarrekin? Danak ez dautu geha txikitatikan, danak jungea pandan, eta gaurko eunian segitzen deu, tarteka ez. Hilabete tardin, alkarrekin juntatzen, ja dana jubilatuta, el menú del día más barato, pues al menú del día. Hoixe behin bida. Hoi da plano honena, munduko planik honena hoixe da. Eta garai horretan ez zen oso ohikoa neska edo emakume bat kirol munduan ikustea ez. Eta goin mailan? Ez, arraro egin zitzaion zure jendeari? Bai, diferente zan, baina, bueno, jendea jostezan, alkarrekin eta familiak laguntze zuen. Ni laguntza etxean beti apoiatute, lehengusuak ere bai, lagunak ere bai. Guk hemen, hoi beti izan dudet, esan dut, jolastu gendenuean Austrian kontra, Ostra, selekzioakin? ez, Medinakin. Baitu. 2 urtetan Campeonas de España gehiatu ginean. Eta horrengo jun ginean a Suezian, ez da izerretan. Eta geho zu kampeonaz, eta geho ostea kampeonaz, eta ostea jogolaztu gendunean, pues, tipo Liga de Europa o Champion, nekzakiz, beste izen bat zau. Esaten dituzu gauzak horrela, tabernako partia bat izango balitz ez Bai. dela, guk Champions bat jokatuko bagenu, Bueno, garai hartan ez dakit, orduan hasi berria zian gauza beste guztiak. denbora bat zan. Gauza guztiak, eta izena behin izen izango, nik ez dakit. Eta Austrian izan du ginean, da getorri ginean, el polideportivo de Bidebitako polideportiboa, nik ez dakit, inauguratuta zeon, o guk inauguratu gendun, o inguru hortan da. Baina, han etorri zan jende pila bat, Ikustea? Wow. Ez dut getio baina ikusi holakoik. Nik uste gu izan ginela, uste dute, hori segurik ez nago. Aurrenak, en la Liga de Europa hor ateatzea, hemengo kanpeonatua irabazi eta geho jutia, nik uste aurrenekoak izango dira. Ze pasada. Ez aurrenak balomanon jolasten, baina kanpo ateatzen nik uste baietz. Eta asko entrenatzen zenuten garai hartan? Ala, ez? Ez. Ba, guk pila bat entrenatzen dugu. Eunateri esango diogu. Hemendik aurrera gian gutxiago entrenatu behar dela liga bat irabazteko. Venga. Ja, bale. Ez no konforme. Ez dago konforme. Ni Bueno, ere ez, mame. Ez. zatitxo hau ez diogu jarriko. Garaiaitan, oan ikustezu eta gu jolaste genduna eta oango ikusi, eta son, baina zer da, hoi gukin ez da konparatzeik. Osea, guke posibilidade hoik izan bagendu, izango gineak egun beste, ez dakit. Ja. Ja. Haik, posibilidade beste gutxitxo entrenatzukin guainei aietuko ziake, ez dakit. Diferente da, nina jo gaurkua. Baina guk, nik 19 urtekin lanean hasi nintzen, besteak gutxi gora bera lanean hasi, lanean da, ez naiz guatzen. 2-3 egunien hastian entrenatzea, eta kanpoan, Noia polideportibos. Eta hemengo guraldiarekin? Pues, ebilakin, balo jartu, bustitzezan, pixu galanta hartzezun, hemen ez du, eta no había pega. Ja. Guan, nik ikuste ditu korrika eta nik zarpa handi, nahiko zarpa deitut. Juten nintzen da, ezin hartuik. Eta gant juten dira eta, hor hartu eta pomba. Belkro daukatelako mamen, trampada seguro. Baina gara jertan, pelota hartzezen duen, bustitzezan, dana lerdinkakin jartzezan, eskutan ezin jarri, kamisetan lehortu altezuna, hor hartu eta hor hartzezen duen, eta pomba, tira. Bai, ze jakin izan dugu gainera zu atesaina izan zinela. Bai, Ni bezala. bai, Bai? hombre, ya somos dos locas. Hoiz esan barnun nik, zergatik aukeratu zenuna ez ezina izatea eta ez jokalaria? Hasi naiz esaten nik ez nakila ezer, eta esan zieten, te tienes que poner aquí. Pues allí me puse. Nerveza da. Han jarri nintzen, eta baloia hartu nun, ez dakin nun hartu nun, zonan sartu nintzen, da penalti, bala, letxe, jo que zertzan, ez nakila ezer txore. Eta beti mantendu zinan portera izaten? Bai. Ez zaina? Bai, Bai, eta Casteldefelsen ere ibili zinen.
Sí, Errantxo taldea. Bai, oso guztua gaine. Bai. Oso guztua. Orduan, hemen lan iten nun, etxean jolastu behar nunean, nire etxea zan Castelldefels. Ah, claro. Cataluña. Eta kanpoan jolastu behar nuen beste tokian. Larun bat lanain behar nun, da urrungoa jai. Orduan, moldatzen itzan, jai nunean, Castelldefea hostialian juteko. Anaiak ematezian Bilbora, Bilbotikan abioia, Ze trabesia, neska. gabeko behatzitatikan ameiketa, pues 15 minutikan eikin entrenatu. Hori konpromesua da, Eta hemen entrenatzen izan mutilakin, con los de la Salle, Beira. Jo, eta geho beste egunetan juten izan aietekoakin entrenatzea, neskakin. Osea, aste guztia entrenatzen. Gustua, hori gustatu zait. Eta zu ikusi duzu aldaketa handia eskubaloian orain dela 40 urtetik gaur egunea? Diferente, Bai? hombre, totalmente. Eta zertan ikusten duzu? Jole, preparazioan, ze velozidariakin jolastu duten, nola entrenatzen duten, oan fizikoa entrenatzen dute, con profesionales del físico, geotaktiko, geobalaia, geosandizutena, korrika juten dira eta eskua jarri eta baloia hortxe. Probatu duzu inoiz eskuan resina hori jartzea? Bai, Eta zemuz? gaizki. Gaizki. Agian guk, ez? Bai. Botetan jarri barko genuke. Horrela baloiak ez zitzaizkian jungo. Claro, hoi dana entrenatu behar da. Claro, profesionalizatu da pila bat. Ez daka ezer ikusi beharrik. Ja. Ez dago ezer ikusi beharrik. Futbolean ere berdin pasako da. Bai. Bueno, mamen, orain beste pertsona batek egingo dizu galdera bat. Ai ba. Bai, ze aurreko ataletan Elene Alberdi etorri zitzaigun, bera triatleta da. Eta berak itxi zuen zuretzat galdera bat. Ni jakin nahiko nuke emakume kirolari bezala ea zen muga eduki dituen kirol munduan emakume izateagatik. Gara jartan asko izango zian, baina, bueno, gen artian oso ondo emagate ginean, da danak todas las barreras fuera. Jo, hori da, ez? Ideologia, mentalidadea. Claro, zu jartzezea eta pentsatzezu, eta nik bestiak ez dakize pentsatuko zuen. Nei etxean etziaten ezertxore barrerei jartzen. Kanpoan, familia artean ere ez, danak alkarrekin jute ginean, batzuk eskonduzian, beste batzuk ez, umiak, semiak, bilobak eta danak, dana familia bat bezalakoa. Esan dezakegu agian gaur egun, guk agian akaso etxean ez, baina beste neska batzuk traba gehiago dituztelan manbeneko baino. Garai hartan, hemendikan Galizia jun behar genduna jolastea, abertzen bat ordu autobusian pasatzen gendun. Etzian olako autobusak, ez trenik eta ez abioik, Sevilla, Valencia, Barcelona, gaurko kamiluak etzian, eta zenbat ordu pasaitu danak alkarrekin. Hor familia egiten dazkenean, ez? Bai, eta esan dizuetena, gaurko unian grupuan 17-18 ez dakizen bat gauden, eta gehiena juntatzea, hilean behin. Hori mantendu behar da. Orduan, hortan diferente da, eta diferente da gaurko unian eskubaloia egiten duena, gaurko unian zera guzti egiten duen. Oso garrantzitsua Helenek galdetu duen galdera, ze ikusten da kontraste handia dagoela, lehen urteekin eta gaur egun. Ez dago ez zertxorik. Gaurko unian ikustezu, futbolistak asko, gehienak ematen duena, claro, bestiak ez duelako ematen. Bakotza, bekaskoakin, pum, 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 aiba, hoi ez da taldea, bakoitza bere aldea, eta gu talde bat izan du da. Gue aurrekoak diferente izango zian, segurasko, gustatuko litzake ezautzia, hain historiak. Eta orain, zuk galdera bat egin beharko bazenio, beste emakume kirolari bati, jakin gabe norden, Helenek egin duen moduan, galdera bat egingo zenioke norbaiti. Begira, hori da zure kamera. Bueno, hortako ere ez gaude asko prestatuta, baina galdera izango litzake zu gustoa bazaude eta ondo bazaude, aldamenean ber taldeakin, alden taldea ondina itea eta konfiantza ondina izatea. Eostentzako. Oso ondo, baina taldea induten ez? Hori da. Guk agian taldea egin beharko genuke pixka bat gehiago ez? Konturatzen ari gara. Talde lanean jokatu behar da, eta talde lana oso garrantzitsua da, taldeak aurrera jarraitzeko. Haren esnatzen denerako, taldea edukiko dugu prest. Mamen asko gustatu zaigu zurekin hitz egitea, ia esan asko ikasi dugu. Bai, ze lehenengo aldia da, hain emakume
heldua ekartzen dugula gure podcastera, beti ekartzen ditugu jende gaztea, 20 urteko pertsonak, edo gura dinegoak. Ni baino lezio eharrauak emango izue. Bueno, ez pentsa. Bai, seguru. Ez pentsa. Gaurko jende gaztea, bueno, baino etapak, bizitza dia etapak. Eta gu azkeneko Hori etapan egia da. gaude eta garai. Eta azkeneko galdera bat, beti egiten dugu galdera berdina, beti egiten diegu gonbidatu guztiei. Ze aholku emango zenioke, zure buruari 15 urte bat zenitu? Jo, ordungo indarra, lasaitasuna, ez nitxok ezer esango. Ni bizitakoa bizitia da. Ez zo ezer zehatu biharrikan. Bizitia da, pasatakoa pasata. Torri behar duna ez dakiu, gaurko unian bizi behar da. Bitu, inoiz ez digute horrelako erantzun bat eman. Beti esaten dute lasai egon, zure ametxetan pentsatu. Pasatuta do, zein behar dezu. Ez doia korregetzeik, disfrutatu eunekoa. Ze polita. Oso ona. Oso ona, emozionatzen hasia naiz. Bueno, eskerrik asko gurekin egoteagatik, Mabel. Ai, zoiri. Espero dugu oso pozik egon izana eta gurekin entretenitzea. Eta segi hortan da gaurkoa, bizi gaurkoa. Pasa, etorri behar duna etorrikoa. Hori da. Eskerrik asko. Eta eskerrik asko zuei, ez? Bai, entzola maitok, hau izan da dana. Hori da, hurrengo astera arte. Aio. Agur!